Boa, txabal, tio, ze tristea. Ez gehan joz liatu. Ja, ja. Zer osoa. Tipo guztik handenak iliatzen dago hemen, lokalen sartuta guztien. Ja. Ta, etxe zu beti ordena gaioakin. Ja. Zeo zei barden. Apustu bat. De ke? Lehenengo aliatzen atzipa batekin irazten, eta bestek afari bat emitatzeien. Bai, bai, bai. Ba, ite deu. Bai. Ba, ba, ba. Etxe. Ide jona. Etxe. No me convence. Tu betxe, utziko zu ordena gaioa. Zertzea, marikoia. Ez que iso. Leon, aprobetxatze de guai piteko lista bat neskatin, que ya etxeta ezekiel ez dago eta lin marikoia. Ordu dute da, lista bat neskatin, da oiekin, apusto irabazteko, da oiekin erantziteko. Vale, egin da. Ba, si, idazten. María, Elena...